Industria mundu benetan desberdina da, ez? Mundu desberdina dauz, eraldaketa digitalean, eraldaketa digitala ez da berdina adibidez sektore finantzieroan edo industrialean, eta hori ondo dakigu teknalian. Eta inpaktuak hemen bizkatxo bat astiroago joeten dire, baina modu oso zehatz batetan, ez? Ikusten ari garena da, ondala urte asko ja hasitako proiektuak gaur egunean errealitateak dira eta benetan oso balio erantziona emoten diete industria guzti hauei, baina ikusten ari gara, eta hau kongresu honetan, feria honetan ikusten ari gara, mugimendua bapatean arindu egin dela, berotu egin da. Eta ikusten dugu orain labean badauz hainbat eta hainbat proiektu adimen artifizial aplikatukoak industrian, orain dela urte batzuk ia zientzia fizikozkoak zirenak. Gauza bada, enpresa euskaldunak oro har, eta beste gauza da, sektore industriala, ezta? Hemen, ondala ja urte asko bultzatu zen RIS3 estrategian, Industria 4.0 eredu hori bultzatzen zen, eta Industria 4.0 eredu horren baitan, adibidez, adimen artifiziala, zibersegurtasuna eta bestelako teknologia digitalak bultzatzen ziren. Ze ikusten dugu teknaliatik, enpresa batzuk badauzela benetan oso aurrean, autobus bat ikusten badugu, baditugu zenbait enpresa euskaldun aurrean, gidatzen autobusa, beste enpresa batzuk atzean datozenak, baina ikusten ari dire eredu hauek, edo bentsat kasu hauek, eta badoaz aurrea, eta gitxinaka autobus inguruan gerota enpresa ez bakarrik txikiak eta ertainak, handi batzuk be, ikusten ari direla, hemen balio erantzi badagoela. Eta ez dela sinpleki kanpoko teknologia erabiltzea, badala be, berrikuntza, inbertsio adimendu bat egitea, eta jakitea ze momentutan bat autobusan barruan egon behar da, eta gidatzen batzutan autobusata dana. Hemen nora goazen erabilpenean, benetan gustatuko litzaideak hemen erantzun bat egitea, baina benetan usteot inork ez daukila. Alde batetik badekogu Europak orain martxan jarriko dituen erreglamentu guztiak, bestetik badekogu olako inertzia eta ardura geopolitiko batzuk, adimen artifizialen inguruan, eta bestetik badekogu Euskadin azken urteotan landudan Industria 4.0 eredua eta ekosistema publiko-pribatuak. Ni nahiko optimista naiz, nik uste Euskadik badituela intangible batzuk oso bereziak ekosistema edo kontestu geopolitiko honetaz profitatzeko, ez bakarrik moldatzeko, baizik eta nolabait horretaz profitatzeko, eta gero kontutan hartu behar dugu Europak bultzatzen dituen eredu guzti hauek, benetan zehatzak dira eta gogorrak dira, baina euskal enpresa oso ona da halako ereduak barneratzen eta abantaila konpetitiboa bihurtzen.